Momentu horretan zapaltzen nabilen kale honek Errando Gebarako dako izena. Arrasaten gauz, Arrasateko Musakola auzoan eta kalia bera Gipuzkoa etorbidean eta Elkano kalian arteko errepide zati hau da. Egisa da Kosta Xakula topaikia, izan be ibili gara kalian plakian bila, gora eta bere ibili gara, ez du gualakorik topau, baina bai, horixe da bere izena eta horren froga, bueno ba, atzian dakoten entitate finantziero horren bulegoan helbidea be, alaxe dala, Errando Gebarako kalia lehenengo zenbakia. Eta kale honek loturia dako itsasuakin, itsasontzisekin, garai bateko espedizio luziekin. Arrazoia, bueno, ba, kaliari berari izena emuten zauen pertsonia Errando Gebarako. Anabel Ugalde, kaixo. Egunon. Askok ez daude jakingo kale honen izena Errando Gebarako dala, eta askok ez daude jakingo Errando Gebarako edo Hernando Gebarako nor zan beberiala, sakonduko dugu bere bilbidean, bere bizitzan, labur badabe. Zela salduko zeben, zein zan Errando Gebarako? Hernando, Fernando, modu bizetan agerketan da papeletan, Mondrau eta Arbazan, Elkanon bigarren espedizioen fanzana, eta zoritxarrez ba eriotza topo hauena. Fanzana moluketaraino. Moluketaraino fanzan, bai. Zuk zeu, zelau gizeden bere barri? Ba, ni hasi nintzen udalatxi buruz, bueno, ba, lantxo bat aiustien, eta ba, udalatxen inguruko meategi eta lakuetan, eta topo nauen Juan Carlos Gerrak idatzitako referentzia bat, honen testamentuko klausula bati buruz, eta ba hortik hasi nintzen. Nolabait bukaeratik hasi zinen, ez da? Testamentutik hasi nintzen. Guazen oin, hasierara izan be, 16. Mendeko lehenengo hamarkadan jaixo zela badakigu, ez hemen, honekin ez daukalako loturarik, baizik eta Arrasateko erdiko kalian. Guazen arutzen. Edorto. Anabel, heldu gara Errando Gebarako, Hernando Gebarakone jaiotetxera, Arrasate erdi-erdixan dauen etxia gainera. Familia honeko esan zeinale? Bai, familia honeko eta gainera etxe zail ederreko. Naiz eta etxe hau ez izan, berandu hau indeku dalako, bera bizi izen zana, baina erakusteuzku gaur egon be, baten bat izen zala. Erdibunean bizizanak zeo zer bau kalia. Elisa onduen bizizan, hau zan, izan zan hartazu biaga. Baina, bueno, anai zarrau euken, oin ordi izango zana, eta behonek hartu hauen amane deituria, amane apellidu hartu hauen, Gebara. Ama zan, Gebara tarrena, baina zestoan jaixotako. Altzolara zetxian, eta Gebara zetorkizion oinatikik. Hementxe, jaixo zan, amasigarren markatu mende hasierako lehenengo hamarkadan, 1500-1510 artean. Ez da oso zehaztuta, ez da? Noiz jaixo zan? Ez da, jaixotza giririk ez da. Dagoena da dokumentu bat, berak esaten dagoena, 14 urte baino zarra ez zala, eta 21 urte baino gaztia guen. Eta horren arabera, kalkuluekin bidea. Eta familia honeko baldin bazan, zer bultzatuta? Bueno, ba, sartu zen espedizioen mundu horretan, eta zer bultzatuta bukatu ben, lehen esan dugun moduan, Moluka uhartietan. Bai, bueno, hau zen bigarrena. Orduan berak ez euken nolako ardura berezirik, ba, hartazu biagatarren, ospe eta leinua eta gordeteko. Hori oinordien, anai zarrenena zen, otxoa. Hori bere anaien dako zen. Orduan berak ba, beste askatasun bat euken. Zeme alabak ja ez daukinen nolako arduraik, ba, beste askatasun bat daukia. Ba, askotan esaten da, ba, bigarrenak edo abade edo atzerrira edo Ameriketara ez. Bueno, bau da, olako kasu bat gazte, familia honekue. Eta berak inauena izan zen, merkataritza espedizio bat. Negozio egitera, gainera, Elkanon espedizioan parte izan zen bere. Hori da, bai, Elkanon laguntzaile izan zela esaten da. Elkanok bi laguntzaileak zituen oso gertu, gaztetxuek bisek,
bata Urdaneta, Andres de Urdaneta, eta bestea gure Hernando. Anabel, udazkenian gauz eta udazkenak hori dako oin aterri, oin eurisa. Bueno, ba, eurisa kemena, gu ondo prestatuta etorri gara. Ondo, guarrazo bat. Jarra jude, egun errantu gebarako ez duer baina. Jarra, ingu berba baina, Moluka uartien inguruan, ozeano barian dauzen uartiak, Indonesiako parte dia gaur egun, eta espezietan aberatsa dan uartiak dia, eta hortik euren garrantzia ez da? Hori da, Europan izugarrizko krisisa sortu zen, espeziak falta zirelako, izugarrizkoa. Portugesak aurri hartu teukien, hasik eusen, eta, orduan Portugal eta Carlos Bosgarrena, emperadoreak, berape gure hauen espezien merkataritza horretan parte hartu, eta hortik organizatu ziren espedizioek. Lehenengoa da Elkanokin hauena 1519-1522 bitartean eta bigarren honetan dauko gure Hernando Guevarako. Zeratik ziren importantia. Hori da, espeziak gaur egungo egoerarekin alderatzen dituzu zuk espezien egoera. Bai, nik parekotasunen bat ipintikotan txipen krisisai atzeltzatai zaundixe. Bapatien, garestize ziren, baina bauzen, hornidura bat bauen. Baina Turkiarrak Konstantinoplartua benien merkatu hori eten izan, eta beste nubaitetitu pau izan. Gaur egon be, hemengo norbaiti buruatuko balitzaio entera udala, ez dakit nun txipek da zela ugari, joko dauke, hori da. Eta honik inauen hori xe, espezien bila, Elkanok probauen berak bueltan etorri zanien diru bat irabazi hauela eta hori bolo zabaldu zan. Eta hortxe animau zan gure Hernando espedizio horretan. 1525-ko ustaian 24-an urten zan espedizioa Koruñatik eta handik urte eta pikura heldu zan Moluka uartietara. Espedizio baina gogorra izan zen oso, ezta? Oso gogorra. Zazpi ontzik urte nahuen, lau zien Euskal Herri zien inekuek. Bai, lau. Eta hiru Galizian inekuek. Eta danak alkartu ziren Koruñan, eta Koruñatik abiatu ziren, Atlantikotik zier, Magallanesen itxasartik pasau bioen, hori benetan gogorra izan zen, hor oso gaizki pasauen. Hernando Guevarako ontzixen, bera fanzan Elkanon ontzixen. Horria erakustu izku, bere estatuze, hemen Euskal Herriko geixenak Elkanon ontzixen, edo beste batzuetan fanzienak, kapitain, piloto, karguekin fanzien. Eta Molukatera luzien zazpitik bat, zazpitxasontzitik bakarra alde gauzan. Osa, pentsaizu zelako desastri izan zen. Ze, itxasontzitxa bakarrik ez, marinelen edo tripulazioan partea ondi bat duen galduzan bideetan. Bosteun inguru ziren, da egun da berrogei eta bost inguru alde gauzien. Izen zen, katastrofe bat izan zen. Hernandok lortu eben, eltzia, baina han gauzak etzian aurrekusiteko moduan urten dezta. Ez. Bera ondo hornituta hauen. Anaiek itxitzen diru bat, 200 dukat, miliona diru asko zen, itxitzen dirutan eta merkantziatan, han negozio itxeko. Ezin jo gaztu, merkataritza espedizio bat izan zela. Eta batzuetan portugesakin arazuek, gaixotasuna, danetik egon zen, eta gure Hernando gizagotxuko hilin zen. Hilin zen, mila bederatzerun ezbarkatu, 1529-an, hogeita marrurte bueltan, ez da? Ez zeuken 30 urterik. Ez zan heldu 30 urte betetera. Ez zan heldu. Eta bere heriotzako momentuan, edo ikusik heriotza baitorrela, bere jaioterrixakin, Arrasatekin be akordaikena, ez da? Testamentuen ikusten dugu hori. Oso, bai, testamentu, ez da beratza, ez zeuken dirurik. Irakurri ezkero Elkanon testamentue, zer ez dauenan, ez? Honek, gutxi, zorrak euken, anaiek itxiteko ebe, zorre euen, klaro. Baina alatabe, akordeuzan amakin, akordeuzan lobatxo batekin, eta akordeuzan udalatxeko asentziokin.
Hori da, zeuri piztia monotu nahi, ez da nola baita. Hori da, hortik hazen nintzen tiraka. Eta, bueno, baunki garri segin jaten. Hori da, ze udalatzen, ze itxiben zela akordau zan, edo zertan igarten da akordau zala? Ba, berak diru otzuk izteitu, parrokizan bere, ba, omen ez mezabak itxeko, eta berak izten da, dukat bat, beste dirutza bat, udalatzeko San Asentzio ermitan, bere animien alde otoitzikeko. Eta gainera esaten dauz etako. Ba, bueno, ba, pekatuak, ba, nok ez dago pekaturik ez, dano dauko, zehaz garbatu, ba, bera peukiko hau, zehaz garbatu. Eta ba, lehen hau zerure aileketako. Gora egon da, berre lehentxo, ez da entorten zan barkamena. Berak bentzetan, ba, udalatzen inieko mesak eta erretzu ez, ba, lehentxu aileko ziela zerure ez, da lagunduko ziela zerurako bidie errazketan. Ba, Anabel, ikusi dugun moduan, bizitza kurioso batei, amaiera kuriosoa. Egun otzan benetan Errando Guevarakok, Hernando Guevarakok, eta gaur, zeuri esker, jakin ditugu honi danak. Eskerrik asko, Anabel. Zeuei.